COVID-19 birusa dela eta, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Departamentuak hartutako erabakien aurrean, Labeko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administraziopeko irakasleok eskaera hauek helarazi dizkiogu Hezkuntza Sailari. Birusaren gorabeherak hasi direnetik, komunikabidetatik jasotzen dugu Hezkuntza Sailean hartzen diren neurri guztien berri. Informazio zuzena eskatzen dugu. Baja egoeran dauden langile guztiak ordezka daitezela. Telelana eta zaintza ez dira bateragarriak kasu askotan. Haur eta nerabeen beharrak lehentasun bihurtu behar dira. Badakigu ikasle askok ez daukala ordenagailurik edo interneterako sarbiderik. Lakuak nola bermatuko die hezkuntza eskubidea ikasle guzti horiei? Etxeetan ez dago nahiko baliabide teknologiko eta ordenagailu, gurasoen telelana eta ikasleen ikasketa prozesua batera egin ahal izateko. Malgutasuna eskatzen dugu eskoletatik etxean egiteko eskatzen diren lanetan. Bizitza eta lepa prestatzea ez dira bateragarriak. Horregaitik, gaur bertan 2020ko LEP deialdia atzeratzea eskatzen dugu. Lakuako arduradunak orain arte ez dira gai izan, falta den ikasturtea bukatzeko, beharrezkoa den aurreikuspena egiteko. Ordezkoen egoeraren inguruan neurriak hartzea eskatzen dugu. Bereziki, puntuazioari zein udako oporrak kobratzeari dagokionean. Ez zaigu bidezkoa iruditzen ikuskaritzak nola behartzen dituen zuzendaritza taldeak beren eskoletako irakasleen lana fiskalizatzen. Beken kudeaketak ere ezin du izan aitzakia gure kideen osasuna eta zaintza bigarren mailan usteko. PNVk arrokereian 10, baina kudeaketan 0.